Hogeta mar eta bosteun eurogo inbertzioarekin, Gernikalumoko udalak adirazi duenez, maiatzerako Gernikalumoko eriako iturriak sistema berriztu izango du eta kolore desberdinetako argiak. Jon Lejarraga adituaren eskutik, Barakaldoko Nicolas Larburui, Eskuntza Profesionaleko Zentroko Automatizazio eta Industria Errobotika ikasleekin batera burutuko da egitasmo hau eta urro hornidura hobetzearekin batera, ikasleek Gernikalumoko udalarekin batera, proiektu honekin itxura berria emango diote Iturriari. Programazioa ere automatizatua izango da gernika Lumoko udalak esan duenez.